patriarkatuaren konzeptua non zera ikizan? Jo, bada, data Da hasierakoa da, oinala, urte gutxikoa. Erradikalak sortu zuten. Feminismoaren barruan korronte bat dago, korronte teoriko bat egon zan, la década de los 70 inguruan, hemen geroxeagotan zan. Eta erradikalak esaten zuten, erradikalak esaten dugu, beraiek egiten zutena zan, feminismoaren diskurtsoa erradikalizatu. Nola? Esanez, que lo personal es político. Hau da, momentu horretan arte, mugimendu feministak egin zuena batez ere esan eskubide formalak eskatu. Sufragistek, botoa eskatu, eta bebai, eurentzako suposatu zuen kostea bizibilizatzea, hori bebai garrantzitsua da, guk dakaguna egun baloratzeko eta zaintzeko, bestela. Eta beraiek, erradikalak, konturatu ziren, eskubide formalekin ez dela nahikoa diskriminazioarekin bukatzeko edo matxismoarekin bukatzeko. Eta beraiek esaten zuten, zergatik, zergatik eskubide formalak lortzen ditugunean ez dugu ezer aldatzen, eta beraiek esaten zuten, kontua dela ez delako eskubide formalen kontua matxismoa dela. Baizik eta gizarte patriarkatu batean gauzela. Hau da, botere guztiak gizonek dakate. Boterearen kontua beraiek, erradikalak, mahai gainean jarri zuten eta beraiek patriarkatuaren kontzeptua eraiki zuten, hau azaltzeko. Bai. Buru, Beste galdera bat. Bai. Esan duzu, honen islada edo, patriarkatuaren islada edo dela maitasuna romantikoarena hor gertatzen den harreman kontua, Bai. Badagoz beste adibide batzuk esateko? Bai. Adibidez, betxu esan duguna, adibidez historian zehar emakumeak subjektu historikoki moduan ez biztaratzea hori bebai beste isladapen bat da, Esan nahi dudana. Nork idatzi dau historia formala. Hori da, gizon zuria, goiko klasesko gizon zuria, ez dakitzen. Eta horrekin batera... Ez dinotzuta, hau dut nagazio da, entzun egin dut, irakasle bat. Entzun egin dut. Esaten, patriarkatua dala gauza bat aspaldikoa. Mendearen, aurreko mendearen hasierakoa. Horregatik galdetu dutzu zen tartean edo sortu zen. Eta, entzun diot hori esaten, zelan hitz egingo dugu gaur egun patriarkatua hori da kontzeptu bat zaharkitua. Horregatik galdetu dutzu nork islatzen den ere arrazoi hori. Eta hainbat arlotan, simbolikoki hor dagoelako, esaten duguna da hori patriarkatua ez da bakarrik arlo formaletan ematen, baizik eta psikologikoki bebai ematen da, botere ezberdintasun hori eta gure gorputzetan, adibidez, guk kontu bat dago dela autokontzeptua, baina autokontzeptua da zuk zeure burua eta zeure gorputza zelan ikusten dozun, zelan bizitzen dozun, ikerketak dioten moduen mutilak edo gizonek bere burua
oso ondo ikusten dute bere gorputzarekin harreman oso sanoa dakate, se ven mejor de lo que están, de hecho, eta emakumeetan guztiz kontrakoa gertatzen da. Adibidez hor, patriarkatua islatzen dabe bai. Zergatik, gure gorputzengan dakagun boterea nolakoa da. Eta patriarkatuaren betiko aliatua gure gizartean edo patriarkatuak ere sortutakoa religioa da. Religioa izan da, patriarkatuarekin esku fondana, supongo luego la gallina, bera bai, diagonetan, baina... Ja, eta horrekin esaten dizutena da... Erlijioa, gurean erlijio jakin bat, baina gainentzeko... Eta gaur egungo erlijioak zeintzuk dira. Futbola, zientzia... Industria moduan, Futbola industria moduan. Futbola sartu Bueno, eta futbolarekin lotuta, emakume kirolariak. Erabietan nun agertzen dira, hori bebai patriarkatuaren islapena. Nun daude emakume kirolariak. Edo korreon atarasan, zapatuan, lehen horri aldean, lehen pasatu zeten pasatez. Esku pelotan, neskak jolasten, nini honak. Bai, hori da. Mini. Claro, esango dut hori, machismo, baina, nun dago espektakuloa? Horre bai, eztabaida bat sortu da hilekoarekin, hilekoa izatea eta kirolaria izatea, hori, bai, alako kontuetan hor ikusten da, eta hori simbologiarekin lotuta dago, ez? Lotura oso argi ikusten da, eta adibidez nik beti izaten dut, atletikeko neskak, bezak izan bat aldiz, irabazi dute liga edo, eta gabarra, hor dago, gordeta, horren dela 30 urte. Zergatik, bakarrik baloratzen dugu. Eta hor berriro be, sartzen dabe bai, uztarketa kontuak, ez? Alde batetik, beraiek emakume kirolariek ez dakate patrozinatzeko ezean. Erabidetan ez dira agertzen. Euren soldatak oso... hori da. Eta, ailegatzen da momentu batean gainera, hori bebai oso... hor bebai sistema sexu genera hor dago, emakumeok beti erabaki behar dugu gure bizitzan zehar. Gauza bat edo bestea. Esan nahi dut. Ama, jarriko dut horrela modu brutal batean baina. Ailegatzen da momentu batean esaten duzuna, kirolaria izan nahi badet, ezin nasama izan. Adibidez. Agertu zen egun hauetan, lau kirolari ama izan direnak, eta grazia eten osten laguntza daukadalako, ama izanaz eta jarraitzen dut kirolan. Ere gizona laguntzen dutxelako, eta eure kirolaria direnean, zer, baskaria epintzen da bakarrik, umeak zaintzen dira bakarrik, gizonezkoek ez dute laguntzarik behar, eurek eskertzen, eta gizonezkoek ez dute eskertu behar, ze guzti hori eginda daukate be bai. Hori da, nolako dira egiten diren elkarrizketak. Hori ba, danak esaten zutena, eskerrik asko nire gizonari. Uxue Albertik adibidez, hori oso ondo esaten dau, berak dio, beti, leku batera joaten danean, beti galdera betikoa da, ez? Eta zela gustatzen dozu, ez dakizer amezatea eta bertso munduan aritzea, ez dakizer, eta adibidez, telebizioan agertzen diren emakumeekin berdin da, nun daozen zer egiten, beti galdera hori beti dago, ez? Eta gizonen elkarrizketetan aldiz ez... Hori ba,
Eurek daukate jadana eginda. Osea, ja baskaria eginda, umeak zainduta, plantxa eginda, eta dara dauki eginda. Eta ez diote inori eskertu behar. Ez? Eta eurek lau emakume ziren, eta geratu nintzen pizka bat tola ez zenuen. Ze ondo, baina zergaitik eskertu behar diete euren gizonei. Bi daude emakumentzako zuzenduta. Zelan uztartzen dozun, eta zelan mantentzen dozu gorputz hori. Hor, presioak agertzen dira, diskriminazioak islatzen dira, eta hori dana, azken finean, ni más ni menos, hori lantzea da. Moru batean egokituta, ez? Eskidetzaren egokituta. Eta ginen arabera, ez da berdina, baina hortika. Claro, patriarkatua, gauza bat da, patriarkatu kontzeptua noiz eraiki izan, eta beste gauza bat da, patriarkatua betikoa izan da. Baina kontzeptua, ero, hor kokatzen dugu. Izan da, eta da. Eta da. Bai, eta gainera horregatik nik uste dut memoria kolektiboa eta memoria historikoa gai askotan, ez? Baina gai horretan berreskuratzea eta biztaratzea oso garrantzitsua dela, ze ematen da aintzinan danak oso matxista zirela, ez? Eta egun berdintasuna lortu dugula, beti, eta ez da historia ez da horrela izan. Adibidez, biztaratzea errepublika garaian abortatzea ez zala delitua, edo hainbat eta hainbat gauza. Hori berreskuratzea eta jakitea eta bere balioa ematea garrantzitsua da. Eta gero, bebai, mitoak apurtzea, matriarkatuarekin lotuta, que tienen en común el matriarcado y los unicornios, que dice una amiga mía, no existe. ¿Qué? Hori, asmatu egin da eguneroko diskriminazioa justifikatzeko. Esaten da, de hecho, Euskal Herria matriarkatu bat. Claro, baina, zelan definitzen dugu matriarkatua? Niri, nik uste dut hori garrantzua, askotan emakumeek esaten dute, hemen Euskal Herrian matriarkatua esan dugu, kaserioan, baserrian dana emakumeek egiten zuten. Eta hori matriarkatua da? Matriarkatua izate hipotetikoki, ez da realitatean eman, izango zen emakumeak potere guztiak izatea, ez? Emakumeen eskuetan potere guztiak egotea, eta hori ez da. Behar guztiak, ez? Eta lan guztiak egin behar hori ez da poterea izatea, guztiz kontrakoa. Bueno, eta gero androzentrismoa. Nik uste dut kontzeptu hau bebai oso garrantzitsua izan dela, ez? Zer adierazten dau? Gizona eta maskulinoa gizartearen ardatza eta abiapuntua izan dela, eta bada. Eta hori bebai oso ondo islatzen da arlo guztietan, ez? Hizkuntzan, adibidez, hizkuntza oso androzentrikoa da, maskulinoarena, euskaran ez hainbeste, baina bebai. Adibidez, medizinan bebai egiten diren frogak gehienak gizonekin egiten dira. Hau da, bakarrik emakumearekin lotura dakan espezifiko konturen bat, hori ginekologia horretaz aparte, bestean, subjektua gizona da. Hau da, pentsatzen dugunean subjektu politiko, ekonomiko eta sozial batean, zertaz pentsatzen dugu? Gizon zuri... Hori da androzentrismoa, ez? Androzentrismoa dirazten dugu, androzentrismoa jokabide kulturala da eta bere eredua gizonezko heterosexuala zuria da. Eta beratxa. Hori da, goi mailako gizon zuria heterosexuala.
Hori da, bueno, gero bai, hori. Hau dana pasatuko dizuet, glosario bat da, edo. Sexismoa zer den, gainera beti, matxismoa hitz egiten dugu, baina adibidez, Maitena Monroek oso formatua da, autodefentsa feminista ikastaroak ematen ditu, eta berak beti esaten da, sexismoa hitz egin behar dugula. Ez da berdina. Sexismoa hitz egiten dugunean, esaten dugu, sexuaren arabera generoa eraiki dugula. Eta genero hori, hau da, kulturalki eraikin duguna ez dela zilegia eta diskriminazioa sustatzen duela. Hau da, emakumezkoak direna edo egiten dutena gaitzesten eta balio gabetzen duten jokabide edo jarrera da. Gero, sexu eta genero kontu hau, nik uste dut, bainaren arabera, baina institutoetan ero jorratu behar dugula. Ikusgai egiteko generoa, sexua bebai, baina hori beste rollo bat da, baina behintzat jakitea generoa eraikin soziala da. Zer gertatzen da, nik deskubritu nuen gauzak asko eraikinak dira, eraikin sozial eta kulturalak dira soziologia egiterakoan. Horrekin zer esan nahi dut, ikastetxeetan egiten duguna da gauza asko normaltzat hartzea, naturaltasunez, eta ez dugu azaltzen zergatik diren gauzak alakoak, ez? Ez dira betidanik horrela izan. Gauzak eraikitzen ditugula kulturalki. Zergatik, hori oso garrantzitsua izan da feminismoan eta orokorrean. Naturan justifikatzen baldin baditugu ezberdintasunak, ezin dugu ezer aldatu. Baina eraikin sozial eta kultural bat moduan bizibilizatzen dugunean, bai. Eta gainera, esaten, bidaltzen dugun mezua da zuek subjektua zarete. Zuen eskuetan dago gauzak aldatzea. Indefensioen aprendida hori apurtzen dugu, ez? Esatea, gauza da sexua, ez? Jaiotzean pertsona guztiei asignatzen zaien marka biologikoa, unibertsala, naturala, printzipioz ez da aldatzen, genitalen kokatzen dugu, sexu marka hori, baina generoa zer da? Generoa ezberdintasun sexualaren eraikuntza kulturala azpimarratzen dago. Emakume eta gizonen jarduerak, jokaerak, funtzioak, sentipenak bebai. Kulturalki eraikiak dira, ez biologikoki determinatuak. Orduan ez da unibertsala eta ez da naturala, aldatu daiteke. Feminismoak egin duena da, besteak beste bere buruari galdetu dio, ea emakume eta gizon jaiotzen garen edo emakume bihurtzen gaituzten. Hori, Simone de Beauvoirrek dio, ez? No se nace mujer, llega una ser. Karo, zer gertatzen zen, Simone de Beauvoirren arte dana justifikatzen zen, desberdintasun hori justifikatzen zen naturan. Eta Simone de Beauvoirrek, ez, giltza eman zuen ate hori zabaltzeko, ez, eta aldaketak emateko, zergatik berak esan zuen hau. Ez gara emakume edo gizon jaiotzen, baizik eta egiten gaituzte. Gizartaratze prozesu hori azpimarratu zuen eta bere garrantzia eman zion. Eta horrek suposatu zuen mugimendu feministaren esnatzea berriro, ez? Suposatu zuen gauzak aldatu egin direla horrexegatik, ez? Biologikoki baldin bada ezin dozu ez ere egin,
baina kulturala baldin bada ezberdintasun hori, gauzak alda ditzakegu, ez? Barkatu. Bai. Zena ditxo bat. Bai, hori, zu hori...